Luma eskuan, Werfel jaunak mantxa gorrizkari erreparatu zion ostera lehen baino arreta handiagoz, baina bigarren azterketa horretatik ere ez zuzen ondorio garbirik atera. Primula bak zen agian, baina litekenea zen, halaber, paper, pusketa edo untzaren erdoila ere izatea. Halere, zehentasun hura ez zitzaion ardura, ez, behinik behin, memoriari buruz idatzitako lerroak behizain bat. Memoriari konkretasuna atsegin zitzaiola esatera, hori ez zen zuzen idaztea. Ez zen atsegin kontua. Zuzenagoa, zatekeen konkretasuna hori nahiaztaezkoa, ezinbestekoa, zitzaiola esatea, baina hala beharko zuen. Oker eta guzti segitu egingo zuen. Hola jokatzen du begiak segitu zuen, eta baita, dudan ustea zuzena bada, memoriak berak ere. Irristatu egiten da egun aurruntetan eta une bereziak bilatzen ditu beraietan endredatua gelditzeko. Berak ere argia bilatzen du, naiz ezin jakin izan bilaketa hori argiagatik egiten duen ala ilunbetatik alde egiteko premiagatik. Esana dagoenez, ez goaz argiaren bila, ilunbeak bultzatzen gaitu. Baina gehiegi luzatzen ari naiz, beraz, hasiera emango diok arratsalde hartan gertatutakoa adierazteari. Werfel jauna arindua sentitu zen, itxut puntu batez erabaki zituenean. Azkenenz, burutua zeukan historiaren sarrera. Ez zekien ondo zergatik jokatzen zuen horrela. Hainbeste bihurgune eta atzeramenduz, baina portatera horrek ez bairik gabe. Errotua zirudien bere bizitzan, aspalditik, betirako. Behin ere, ez zuzen zukenki beidazten edo hitz egiten. Behin ere, ez zuzen zukenki harremanatzen inguruan gertatu jendearekin.